Taka igual hasten jungo gea. Ondo iritzi zaizue? Vale, eta jendia jungoa gerturatzen. Bueno, itza emango iotoain asuntai, baino ekarri deuna da hemen mai inguru bat, Euskal Herrin emateian esperientzi transgresore desberdinekin, bai? Helburua hemen zan, bai alde batetik marko bat ekartzia, bateratzeko pixkat pedagogia komprometituak nundik ulertzeitugun, bai gorputzetik pasatzia, eta baitare ekartzia erreferentziak Euskal Herrin transgresioak hezkuntza mailan emateialako, eta asko. Orduan ekarri nahi genituna zan, bazuedanak ekarritako adibide batzuk. Mai hau asuntak bideratuko, Asunta Sorgin Loreko kidea da, eta Sorgin Lore, bueno, pedagogia konprometituen barruan kokatzean elkarte bada, batez ere pedagogia feminista eta parte hartze kultura sustatzen. Orduan, ja, Asunta, zuri ematei zutitza? Bale, kaixo, bueno, neguerdi joan. Horen ja tripa beteta, pixka berotuta, eta gorputza muitu ondoren. Lehenengo aurkeztuko dut maikidea, Kriston Maia dakago ikusta zuten bezala, bai? Eta txuleta dakatze bestela. Lehenengo Amaia, Amaia Uranga Izpurua, eta hor da honako da Maitanez Zaldibari bainet, Atzizetik datoste, Atziz Fundazioa, eta beraiena ez da programa bat, da ikuspegi pedagogiko bat, dakana badugu zurekin batera egingo duen hezkuntza bidea. Ez da programa bat bereziki, da orokorrean egiten duten pedagogiaren ikuspegia. Bigarren idakagu, Antigua Luberri bigarren hezkuntzako ikastetxetik, Donostin kokatu da gona, Arilka intsumizioa gorpuzten ekimena, eta dakagu Ainhoa Calvo Maneiro eta Itxaso Garmendia Agirre. Irakasle eta arilkide. Baitare. Irugarrenik, iparralden dagon ekimena azterketak euskeraz mugimendutik, Einaute Losegi Onaindi eta Julen Mujika Andonegi, Manes Erdo Zaintzi Etxar kolegioko irakaslek, zehazkatik. Eta azkeni, baino ez, garrantzi gutxiagoko. Maite Legarreta Iza, Arratiatik, Arratia Hezkuntza Ikastetxeko irakaslea, eta Zaindu Maite Duzun Hori taldeko kidea. Beraien ekimena, ez dakit izen ofiziala dan edo, ikasleen alduntzea eta parte hartzea sustatzeko ikuspegia. Eiderrek esan duen bezala, orain mai inguru badakagu, ez da, ez dira formula magikoak, dakizuten bezala, pedagogiko konprometituak sortzen nahi gea, eta da bakarrik erakusteko posible dala hortan aritzea, zailtasuna daudela, gozamena ere, espero dut, aipatuko esutela nun baiten. Abian gaude, Euskal Herrian bide honetan, eta inspiratzailea izateko helburua daka. Ez errepikatzeko baten esateko, nire ikastetxe hori bera egingo dut. Baina inspiratzeko, azkenean esperientzia guztiak kokatuak dira, gauden ikastetxean, dakagun ikaslekin, dakagun klaustrokin, dakagun legeakin, dakagun zeakin, pues horrekin egin behar dugu, bai. Orduan, pixkat antolatzeko mai ingurua lehenengo bakoitzak egingo du 10 minutuko aurkezpena, ze esperientziak ez dira hauek ez dira oso ezagunak, orduan, pixkat tokia emateko, baina 10 minutukoa, ze gero nahi dugu zerbait pixkat aktiboago egitea. Ez da inbeste ezagutze esperientzia bat bestia, bizik eta elkarrekin agian ze tendentziak edo ze estrategiak aldegun identifikatu. Bai? Eta besterik gabe, Amaiari pasako diotitza. Bueno, pixkat urdiri nago, ez nago dituta, unire txeta eta torri bar nula, ez nago dituta Amaia hauetan izitea, baina aldeten nengo dut. Bueno, gu Donostiatik gatoz, gaude bide betatzen txerpeko tarte hortan, eta 34 urteko ibilbidea daukagu. Dauzkagu osagarria, oinarrezko lanbizteek eta... Ai, ostras, ataktila dago, ai. Etxoin. Hori, gura anistazuda da lehenengo gauza importantea gure zentroan, eh? Hori da, oinarria. Hemen dakagu osagarria, oinarrezko lanbidezek eta mundu kauzuekin, zuekin proiektua, sukaldeitza ikastaroa, eta baroetan ez dituz. Noetek galdera bat nahi balin badu, Maitanek mundu kauzuekin eraman du, eta honen berri ere ni baino gehiago daki. Orduan, espikatuko de pixka gainetik, ze luzerako ematen du gauzauek. Orduan, osagarri badakagu dia 14 urteko gazteak, urte bete egoten dira, behen ikastetxetan dauden matrikulatua, baina gure gana etortzen dira,
tailer txiki egiten dituzte, pintaketak, egurtaia, biziketak erreparatzen dituzte, horako gauza ezberdinak, DBH-ko asignatura batzuk ere egiten dituzte, eta bi irakasle egoten dira. Eta hoien oinarria da, ba, non nago ni eta nor naiz ni. Hoi da bere barruko galdera, gazte hoiena. Kasu honetan pintaketan, urteako etzan gauza ezberdin bat bukatzen zaigu. Oinarriko lanbideziketan, niko 21 urte egin ditut hor, oinarrizko lanbideziketan. 15 urteko gaztetik aurrera, DBH bukatua izatea, pasaporte izatea, busun bakaretu ze gazte talde ahondia datorkigun. Ez? Bi urteko formakuntza da, lehentasuna dute DBH-tik pasadianatik, orduan gazte asko kanpoan gelditzen dira gurera sartu gabe. Hiru espezialitate, sukaldaritza, elektrizitate eta soldadura, bakoitzen 15 bat gazte. Nego gaztekoten dira goizeko 8:30-an ordu bitartetara, orientatzaile bat ere badegu, eta lortzen dutena da DBH, gure modura, eta kualifikazio profesionala bat, eta ikasten jarraitzea. Ertainetara, goin mailakotara, eta bueno, bakoitza bere bidea egiten du. Gure gaztea da. Urrun, guretzako importantena da gaztea da, protagonista eta beraien beharrak. Edukiak dira praktikoak, sarean lan egiten dugu, familia, jarri ditezak nola definituaren familia, hezitzaileak, psikologoak, ez zin dugu lana bakarrik egin, ze sare bat egin behar dugu. Beraien bizitzak interesatzen zizkigu lehenengo gauza, nortzu diren, zer nahi duten, sentimentuak, emozioak, afektibitate gabe, guk ezin dugu ikerkuntzarik planteatu. Anistazuna aberesgarria da, ongi etorria dira denak, gatazkei aurre egiten diegu, eta denak oinarrizko lanbideziketan eta osagarrian bizi mina dute barruan. Min bat dute DBH-ez jarraitzeko. Bizitza proiektu baten bilatuzte, aurrera egin nahi dute, eta ez zinean da biltza. Auzoan fama txarra daukagu, begira, gazte horiekor, zenbat kanpotar dauden eta zenbat, eta orduan erabaki genuen, auzoan mailan ere zerbait egitea. Eta orduan sorgiloareak lagundu zigun, eta hasi ginen pixka, auzoan mailan zer egin. Orduan, ikastetxe guztia implikatu ginen, pasa genituen momentu onak eta txarrak, ze gontzirara zo asko bidean, eta egin genuen lehen zatia eta bigarrengo zatia bezala. Lehen gozatian, alako jardinera batzu, handi batzuk egin genitun auzoan banatuko zianak, ekarlan bat sortzeko, eta bigarrengoan guardapatak jubiletu barruan. Egin dugu lana guardapatako jubiletuekin. Eta gizan los prentzei proietzen zan da, barate txiki bat eta txoko bat egin dugu. Hora, esplikatuko, edo? Hasian zelako jardinera batzuk, sei bat egin ditun, banatu genitun, hombre, uste genuen mantenmentua errexago izango zela, baina jo. Lapurtu zuten letxua, besteak ezak ezte, lurra eraman zuten, zaten jo, hauza. Eta horrega gendu, bueno, igual bigarrenko fase bat inbarko da. Torun jubilatutako txokortan sartu ginen, da ematen du hain goz baizkatu batu dagoela. Jubilatu etxean, horlako jardin da batzuk dituzte. Txoko bat egin da. Nahiko abandonatua zegoen toki batean egia esan, eta gaztek lan asko egin dute hor. Harren bat egin dugu, azkenean denentzako positiboa den gauza bat, ez? Egun kainan zaldu ginen, ebai? Horrek ginen, famosu egin ginen, ze jubilatu da bentokian beti dago harren manen batola, eta ez, ba, jugur netzagunak egin ginen ere. Hori. Gero, gure zentruan esan bezala, eskatzen da 15 urte baino gehiago eta pasaport izatea, ba, jende asko gintzen zen, oinarrizko lanbidezeta sartu gabe. Eta horren perfil bat zegoen gazteen artean. Eta zan, kalegoeran, kalego horrian dagoen gaztedi guzti hori. Eta horrela berke genuen, hori ere erantzun bat ematea. Eta ni ego naiz aurten hau ematen. Urrun, 78 bat pasare gazte pasadia. Gosari eman diet. Gaztelego klasek eman ditugu. Akompainamentuak edo, ez duela lagun ditugu. Ez musel, ambulategira, epara, junbardala, eta gero juzgadura, junbardala, eta gero... Zolako akompainamentu bat, egizun sopoite zan da. Bizita egin beharreko bide luzea erakutsi zaie, ze hilabete bat emendara makinek ezak, egizun do zer egin behar duen.
Donostiko errekurtsoak ere erakutsi dizkiogu. Euskal Herria ere ezagutu dugu, hemengo hizkuntza badagola eta hemen ohitura batzuk eta nortasun badaukagula. Eta egunereko gorabeherak elkarbanatu ditugu, ez? Atzean utziriko bizitza oso badaukate. Amets baten bila, eginiko bide oso luze eta gogorra, iritsi dira, ez dute zer, ikustezina bihurtu dira, iz baduzu barruan, itxaron, espera, zutete, espera, zenbaten bora gombarten hemen, zura ametsa puskatu da, eta amesteari uzten diote. Eta... Oso ondo pasa dugu, Ba, egia esan, jendeak hendi baino bildur gehiago zaukan. Zola torriko dia gazte horiek eta gero. Ez eta arazorik izan. Ben azertu naiz kurso guztian, eta oso positiboa izan da. Asko ikasi eta beraiekin. Gero, erabaki genuen aurten ere tailer motxago bat egitea, eta orduan ostalitzarek arteakin, gu eta oso politikoen ikusukaldaitza ikastero bat egin dugu. Ur 15 gazte, 6 hilabeteko formakuntza, Espainian 2 urte dara matzat, horiek. Eta kale egoeran etorri zianak eta 2 urte pasa zaizkie, eta orain badaukate baimen eskatzea. Arraigo de formazioan eskatu diegu, eta eman diete, horrek zen nahi du praktiketan daudela, lan kontratuak mailean daudela, eta Espainian bizitzeko eta lan egiteko, ez? Aukera izango dutela. Berien barruan zer dago, ba etxea gualtatu daitezke, zain daude. Eta ama hitza errepikatzen dute, denbora guztian barruan daukatena da amaren bila. Ez? Eta oso poite izan da lan egite hauekin, Zenbat edu bukaera bat dagola, ez? Etorri dira bi urte, hiru urte egon dira, nora ez batean, eta dakize, zenbat enduran argi bat piztu zaiela, eta aukera hona daukate, Aukera itxi zaizue, hori jarri diot. Eta gero ere, ba bueno, gure zentroan anestasuna eta ezberdintasuna normala da. Eta horren beste ikasite batutara joan behar izan dugu ere, erakustea da, ezberdintasuna ere posible dara, lan egitea, da beste lan egiteko modu batzu dela. Eta horren, programa ezberdinak sortu dira, interkulturalea, arrazakeria, jasangat hori dena lantzeko. Eta horren joan dira ikasitxe ezberdintara, ondarreta ikastira, Karmengo Amara, Landa Berrira, Hortzaderera, ba horren berri ematea, ez? Horre maitan eta joan egon dira baita. Eta beste espazio batzuetan ere partu hartu da. Udaletxeko kooperazioan, Donostiako kontseilu zuzen. Beriki da ere hor beste, ez? Ez da guk hemen egiten deguna bakarrik. Ze gero, ze gure ezberdintasun diversitatea hori gure parte bada. Egun daukaguna, horren gauza da besteetan ere ikusetzatela beste lan egiteko modu dagoela, ez? Dena bat egitea, ez? Hau dinamika bat ez egiten deguna, ba hemen ere bai. Eta mi esker. Ez kezaka denbora gehiago azaltzeko. Zuek aurkezpena dakazute? Bai. Dakazute? Bai. Ba igual. Pasatzen diogu tokile hemen. Itxin, jun zuere dena zu. Ba ez dakit. Itxin, jun bat arago. Zer daude bidea? Jun bat arago. Mesa desa. Eskerrik asko. Bueno, egunon da eskerrik asko, gonbidapena egiteagatik, gu Ainhoa. Ainhoa Calvo naiz, eta bueno, trintxerpetarra naiz, eta esagutzen du gertutik anoi, eta sekulako lana egin duzue. Bueno, Ainhoa latineko irakaslea, hortaz ez nago dituta inbeste jende izatean nire aurrean. Hoi bai dela resistentzi bat, osea, jarraitzu bordan, ba, oso urduri nago, eta, claro, mendik linatzen, ba, gutxi, ja. Eta, bueno, eta mendakan irekidea, lehen aipatu ez nes goratzen izenarekin, baina bakarrikan ezin dela zer egin, eta ala da, osea, atikan hau dena, ba, itxaso eta beste jende batekin ezin genuke aurrera eraman, bueno, gu gaude, hoa indikan astapenetan, osea, ari gara, atikan beste gauza bat da, aipatu duzuna da, claro, leku bakoitzak bere zaugarria ditu, eta Luberri oso gertu dago zea bidebietatikan, baina eske zea oso testu inguru ezberdina da. Orduan guari gara hoain, osea, arrotzen,
gauzak, zatika, noain arte ba, joera ba, neko, bueno, ba, ez daki nola deskribatu, oza, ez dute orduan ez esango, baina, bueno, behar dugula pizkat kaina gure eskolan, eta pizkat hortikan abiatu zen, orduan, bueno, itxasok egingo dut pizkat kokatu ekimena, eta gero bueno hasiko gara, norakoak. Ba, hoxe, ni itxaso, euskerakoa. Eta lehengo filmina honetan azalduko izuet Arilka proiektua nola sortu zen eta non dagoen kokatuta. Orduan gu biok Antigua Luberri ikastetxeko irakasleak gara. Antigua Luberri Donostian kokatuta dago, Ondarretan, hor, Bentaberri aldean, DBH eta batxilerra ematen ditugu. 800 ikasle baino gehiago daude eta 100 irakasle baino gehiago, oso eskola handia da. Eta handitasun hori izan daiteke onerako edo txarrerako, olako gauza bat sortzen hasteko orduan, ezta? D eredua ematen dugu, maila ekonomiko ertain altuko ikasleak dira, onerako eta txarrerako, hori ere, eta jatorrizko 6 ikastetxetatik etortzen dira, bai, lehen hezkuntzako 6 ikastetxetatik. Eta hori, bueno, Arilka, nine hori naiz lehengo DBH-en jartzen, eta jatorrizko 6 ikastetxetatik etortzia garrantzitsua da, ba, beraien kohesioa eta elkarrezagutza eta finkatzeko. Nola sortu zen, Arilka, ba, bueno, ba, aurreko ikasturtean hezkuntza lege berria sortu zen, eta Ainhoa eta biok, eta beste 3 lagun, 5 lagun, izendatu gintuzten, Beatar. Bai, eta ez geunden oso gustora tituluarekin, zer da Beatarra izatea, bueno, bakoitzak, bagenukan jornada erdiko liberazioa, gure kasuan 8 orduko liberazioa, berrikuntza egiteko. Eta Beatar da berrikuntza arduradun. Orduan hasieran esan ziguten, bueno, ba, online ikastaro batzuk emango ditugu, zer egin behar duzuen ikusteko, eta hasi ginen online ikastaro horietan parte hartzen, eta oso garbi ikusi genuen handik etzala, hezkuntza sailetik etzala ezer etorriko. Gugandik sortu behar zen gauza bat zala, eta orduan apurka hasi ginen Arilka sortzen. Bueno, gu insumizioa eta gorputza dakagu izen burua, eta eske benetan gorputzetikan sentitu genuen, oza, zer da hau? Zatekan, ja ez da lehenengo aldi, oza, lege batzuk eta gauza batzuk ja pasa ditugu, orduan ja, ba, ni behintzat nire gorputz peri menopausikotikan esan du, baina nondikan nora goaz, ez? Orduan, pasaren ikasturtean, ba, kursazieran, ez genik izkin zeintzuzien gure funtzioak, zeintzuzien gure betea barrak, zer egin bar genuen. Denbora pasatzen zen, gu geizki sentitzen ginean, zatekan, klaro, genuen, jornada erdiko liberazioa, eta zupentzatzen ari, azten zara, joetan nire lankidea klasean, eta zuzentzen, eta ez dakizzer, eta zu nahi duzu zerbait egin, baina ez dakizu oso ondo. Eta orduan gure itxaropen guztiak genitun, formakuntza batean, azaroko formakuntza batean. Online zen, eta orduan, pertsona batzu sosten hor, eta ikurriña bat, eta ikurriña horrek egiten zuen horrela, eta nik oso metaforikoa da, zeratekan, vamos. Eta orduan esan, zazen duen, bale, ja. Eta irakasle bezala zapalduta sentitu naiz askotan, administraziotikan, eta izan zen momentu bat. Orduanan, insumizioa deklaratu ginean, eta zan guk ez dugu ezer egingo, horrelako ezer ez dugu egingo. Gu ikastetxonetan behar duguna da gauzak arrotu, zeatikan oso eroso daude gure ikasleak, anistasun gutxi dakagu gure ikastetxean, anistasun, espero dugu, anistasun hori gero eta handiagoa izatea, eta hau, oza, beste, oza, errealidade hau ez da erreala. Orduan, baimena eskatu genuen ikasketa burutzan, ba, justo oso ba, ikasketa burutzan beti egoten dira onaino, eta esan zigun horrela, bai, eta bueno, ba, gu jarraitu genuen, horregatik esaten dugu, ba, fiskat insumizio ez drakit horrela. Baina, bueno, orduan, garbi ikusi genuen zaintza izan barzula gure abia puntua. Hortaz,
ez, ba, prozesu bat hasi ginean, zaintza hori erduigunean jartzeko eta zaintza izateko gure abia puntua. Hortaz, pentsatu genuen behatokia, bizikidetza behatokia sortzea. Deialdi bat zabaldu genuen komunitate osoari parte hartu dezan, batzuk erantzun zidusten eta orduan antolatu ginean irakasleak, ikasleak, irakasleak ez diren langileak, orientazio departamentua eta gurasoak. Eta orduan saiatu ginean egin egiten diagnostiko bat, bai, diagnostiko hitza da, ez? Diagnostiko eternun, ez? Osea, beti gaude diagnostikoan egiten, baina egin genuen oso modu, ez dakit, asalean, baina erresa, simplea izan zela, ba gure indarguneak identifikatu eta gure ahulguneak identifikatu. Eta sorpresarako, oza, eragile guztiak, ezkuntz eragile guztiek, koinziditu genuen, gurasoek, irakasleek, dena. Eta izan ziren, oiz, zaintza filosofia beharrezkoa genula antigua Luberrin, ez du genula ohitura elkar zaintzeko, baina ez zea irakasleak, ikasleak, ez ikasleak, ez irakasleen artean, ez zuzendaritza irakas, oza, pizkat, oza hundia denez, ba, claro, ni eske lehenengo urtean joaten nintzen ikastetxera eta joaten nintzen etxea inorrekin hitz egin gabe. Nire lankide hitz egin gabe. Osea, ba genitun ohitura batzuk buskatu egin bar genitula eta zaintza filosofia helburu gisa jarri genun. Hau da, gure alguneak bihurtu genitun helburu. Ordan zaintza filosofia ezarri, berrikuntza metodologikoa, eta hori izan zen lehenengo DBH-eko ikasle batek esan zidana. Ainhoa, eske ezin dugu filosofia zaintza landu ez badugu metodologia berritzen. Osa, hori lehenengo behatokian, lehenengo DBH-eko ikasle bat. Orientazioa ebai, nahiko ikastetxe hori orientatua dago arrakasta mota batera. Bez, eta orduan dena nahi ditu biokimiko eta horrela. Osa, oso ondo, baina bada, osa, ikusten dugu ebai, badaudela ikasle asko, ez direla zoriontsu. Eta 16 urtekin, 17 urtekin, batxilergo bat egiten, gutxinin zoriontsu izan, ez? Osa, badakazu, orduan, hautaketa ez da abiatzen agian nahi edo gusto ez dakit egongo dien gauza eta batek esango du, claro, que con toda la leatin. Ordan, zu egiten duzu zuri begira. Ba, bai. Osea, ez diri begira, baizik eta eske etortzen dira atxedenalditan nirekin hitz egitea, latina eta ez dakit zer edo gero joaten dira egiten dute batxiergo zientifiko bat eta zientzitik joan dira latina jakin gabe eta gero komunikazioa, arazo larria genuen komunikazioarekin. Orduan itxasok hartu zuen hau dena eta transformatu egin zuen. Bai, azkarra izango naiz, asuntak 2 minutu ez da. Ez da, orduan, az gaitezen ba, materiala sortzen, eta bueno, ba, ni niretik, ni euskerakoa naiz, eta orduan, Ainhoak, aipatu dituen lauzutabe horren gainean, hasi nintzen, materiala sortzen, ez da? Eta orduan, legeak aipatzen du, ba, bi eremu sortu behar direla bezala, eremu soziolinguistikoa eta eremu zientifikoa, baina banik hori ez naukan oso garbi. Orduan, sortu nituen zenbait ikasegoera, orain ikasegoera deitzen da pues, aurreko proiektu, aurreko unitate didaktiko deitu diegun hoiei, eta orduan, bueno, ba, erabaki genuen eremuak nolabait ere gainditzea, ez da? Eta denok bat egingo genuen, ba, ibai handi bat bezala sortzea. Ba, kasu honetan, hemen jarri duten asanduli manduli kikirriki, hau da dolua eta eriotza lantzen duen ikasegoera bat. Orduan, noski, EAE-ko kurrikulunaz gain, beste kurrikulun asko ere hartu genituen kontutan, genero ikuspuntua, bueno, hori ez da ez baian jartzen, nik sortzen ditudan zera guztietan sartzen dut, eta gero zaintza filosofia esplizitatu egiten dut nire ikasegoeretan, ez? Adibidez hemen, ba, dolu prozesu bat bizi dute gure ikasleek lehen hezkuntzatik, bigarren hezkuntzara pasatzen direnean. Orduan, hemengo ba, proiektuetako bat da, agur eta eskertza eskutitz bat idaztea lehen hezkuntzako
ba, edo irakasle, edo atezain, edo tutoreari, edo ordan idatzi egin behar dute. Nola dator bat adibidez historiakin? Ba, hau egiten ari garen bitartean historian neolitoa ematen ari dira. Eta hor, bueno, batrikuarriak, eta hor hilerriak, eta abar lantze dituzte filosofian edo balioetikoetan berdin. Plastikan adibidez egiten dutena da, eskutitzori idatzi, baina irulegiko eskuan, zera, neolitoa eta metalaroa. Orduan, irulegiko esku hartzen dute eta zintzilikario moduko bat egiten dute eta juniten gara gero. Lehen hezkuntzako ikastetxetara eta irakurri egiten dizkiegu gutun hoiek. Orduan, alegintzen gara proiektuak ikasgai guztiekin bat egiten. Eta bueno, gure konplizeak eta hor oso estela, baina asuntoa zen modu integral batean txertatzea ikastetxean. Orduan, iruditu zitzaigun komunitate proiektu irakasgai, sortutako irakasgai, erreligioa eman alizateko eta ba, izan ziteken tresna ona hau dena ba, pixkat modu integral batean lantzeko. Orduan, zea Itxasok egindako materiala proiektu komunitarioa aztertuta eta gero gure egunerokotasuna ba, ze, ikusten genuen bat taldean ze eskuartze inbartzitun eta pizkat zehaztu genitun hiru ardatz. Zaintza digitala, zatikan zaintza filosofia nabarmena zen ikastetxean, zatikan beaketa sistema ezarri bat ze, genuen eta bere emaitzak ematen ari zen, osa, protokolo pilo ireki ditu eta itxi zorionez ebai asko, baina beaketa aktiboa bazegola, baina jazarpena oso ambivalentea da, osea ematen da fisikoki, baina dimensio digitalean ebaita orduan pizkatoi harreta jarri, memoria historikoan ikusten genuen euskal kultura transmititzeko arazo handia ditugula eta gure ikasleak osea ja ez dute, osea, euskera hitz egiteko batzu zailtasuna, beste batzuk ez dute egiten, eta hor oso kezkatuta geunden, eta gero hezkuntza afektibo sexuala, iruditzen zitzaigun, ba, beti ematen dugula jakinean gainean, eskuartze oso positiboak izaten ditugu, ba, kanpo eragileenak, baina kanpo eragilei, osea, egin behar diegu terreno bat prestatu, ez etorri eta gaina uste pentsatu hala egingo dutela dena ondo. Eta orduan egin genuen proiektu komunitarioa lehenengo DBH-etikan, laugarren DBH-era eduki guztia maiakatu, saio guztia diseinatu, horrela zait bat sortu du Itxasok, eta orduan irakasle bat etortzen denean, klikatu egingo du, ba, iraiaren 7an hau egin behar dugu. Eta egingo dugu denak, ez dakigu zer gertatuko den, osea, puntu horretan gaude. Mm-hmm. Bueno, dizes. Mi esker, eh? Bueno, gauza asko behatu dira itzein gabe, baino gero dakago aukera, bai? Beste toki eman behar diegu. Nau? Ba, egunon. Ez nik etxeko lanak ez ditut egin. Ikasgela guztietan beti bada bat etxeko lanak ez ditu egiten, be. Hori niniz. Beraz, bo, gure borroka, azterketak euskaraz borroka, pedagogia gainditzen duen zerbait da, bai? Eta ardun, bo, hasiko zen borroka, 80-90 markadan, bo. Berbadalenik azterketak esplikatu behar dira Frantzian sisteman, bai, pasatzen dugu brebeta eta basoa. Basoa selektibitatea da, brebeta pasatzen da zuen DBH-3an. Garaian, frankismo garaian, uste, ba, zela hemen revalida deitzen zen, ez? Bara, bara. Hori pasatzen zuten, bai, o pasatzen dute. Beraz, 80-90 markadan protagonista nagusiak ikasleak ziren, bai, bo, bereziki, irakasleen laguntzarekin, baina beraiek batez ere brebetaren aintzinean mugatzen ziren ikasitakoak euskaraz idaztea. Beraz, emaitza zeroa zen, zenda behartuak ziren frantsesez egitea. Eta 2017 iristen gera, eta 2017an erreforma batzuk badira bai kolegioan, DBH mailan, eta baita ere lizeoan, basoari begira. Eta euskara mailan gutxi bazen, gutxi hori ere kendu ziguten, bai? Eta hor,
ba, borrokaren indartze bat ematen da, bai, eta ikasleak izatetik aktibo batzuk, bueno, bereziki beraiek, hor gurasoak eta irakaslegoak ere, ba, parte aktibo bilakatu ziren, ez? Gogoratzen naiz hor okupazio bat egintzen zuzenketa zentro batena, gurasoek mugitu zutena, eta paraleloki ere irakasleak erabaki zuten, ba, zuzenketara ez joitea. Deitzen gintuzten, guk ez gindoa zen, bai? Ondorengo zigor ekonomikoekin. Bo, urrunago joan zitezken, baina bo, beraiek zigor ekonomikoan gelditu ziren. Ara, hori pixkat kronologikoki bai, eta egia esan borrokau 2017an hasi ginen serioski hartzen, eta ez genuen uste hemen bukatuko genuenik, ez, zinez? Lokala ikusten genuen, aurten korrika guretzako, be, ikaragarria izan da ikustea kartel guzioiek, Euskal Herri guzitikan, ze dimentsio hartu duen, bai, ara, gure aurre ikuspenak ikiagoak ziren. Eta oinarrian, ez, zer egon da oinarrian, borroka honen oinarrian, ba, Seaskako komunitatea, bai guraso, bai ikasle eta bai irakasle, ez. Triangelu horrek egin du azkenean honek ere arrakasta bat izatea, eta denak norabide berean joaitea, ez. Eta zer piztu duen, ez, mugimendu hori edo ba, hemen gaur izate hori, ez, zerk ekarri duen, ba, injustizia, ez. Azkenean ikasleek injustizia bizi dute, irakasleek injustizia bizi dute, eta gurasoek ere bai. Eta azkenean injustizia horren atzean zer da? Ba, dena euskaraz ikasten dugula, eta iristen gira azterketa batzuetara nun unibertsitaterako bereziki basoaren kasuan beharrezkoak diren, eta frantsesez egin behar dugu. Bai, ba, zentzugabekeri bat da. Nik ziur niz, frantseseri jarriko bagenien ikasketa guztiak frantsesez iristen gira azterketara eta inglesez pasatu behar dute, bo, erregerik ez dute orain, baina ministroari burua berriz moztuko liokete, ez? Bo, guk hori egiten bagenu, pentsatu nun bukatuko genuk, ez? Ara. Bo, paraleloak egitagatik. Baina oinarrian bi gauza daude, ez? Ez da bakarrik injustizia pizten duela mugimendu bat. Azkenean ni oinarrian ere ikusten dut gure komunitatea, ez? Eta hor bai pedagogiak garrantzia duela, ez? Ikasle asko, eta goizean gainera pixkat gogoetatuta entzundakoekin, eta batez ere neskak, emazteak, bai, borroka honetan, uste, ez, portzentai handi baten neskak ditugula, ikasle emazteak ditugula, bultzatzaile eta iniziatiba dutenak, bai, mutikoak gibelago, proportzioan gutxiago, bai, beduten euskal saletasuna, ez, gaur egun behar bat zuri bitxe egiten zaizu, ez, ikasen euskal zaletasuna, ba, uste guk hori badugula, ez, euskal zaletasun hori naikeria eta kontzientzia, ez, ba, leheno horritzulik handean esaten nuenan, ez, ba, pedagogia komprometitua zer da niretzako, ba, ikusten duenean ikasle bat, aire hartzea uzten duenean, eta heldu da gela batetara zerbait antolatzera, ba, niretzat hori lorpen handi bat da, bere denbora galtzeko pres da zerbait egiteko. Eta hori Seaskan ba ikusten dugu, ez? Eta, baina ez bakarrik azterketak euskararekiko, euskara egun antolatzeko edo asteko proiektuak egiten ditugula. Eta harni horrego izan, beste hausnarketa egin dudana izan da, azkenean, ba, historia geografiara ikusten dut, baina ikasen kontzientziazio hau edo izaera hau lortzen dut geletatik kanpo egiten ditugun proiektuetan. Hau da, programatik kanpo gelditzen dena, ez? Ni mezuak emango ditut geografian eta ez, are, irautza egin behar da, edo hau, baina neri lurralde antolak eta esplikatzera galdetzen didatenean kapitalismoa saltzen dut. Meikasi erraten dut, kapitalismoa da, ez? Irisgarritasun hon bat, behar dira bideak egin, aireportuak egin, zaila da, eman behar dut hori nola egingo dut kontra, bai, badut gogeta bat egiteko, praktika bat egin behar dut, seur, baina usted gure baloreak Seaskarenak batez ere geletatik kanpo egiten ditugula. Badugu jalasteak, adidez txaranga ikaragarri bat dugu lizioan, ungela bat ematen dugu ikasleri eta beraiek moldatzen dira. Euskara egunan ez gira sartzen irakasleak, esan dugu egun bat antolatu behar da. Ba, beraiek egiten dute autonomoki eta urtez urte aldatzen da. Eta nik uste dut hori da, ez, ba, Seaskaren proiektu pedagogiko hori, ez, nahi ditugula euskaldunak, eraldatzaileak, autonomoak, bai, hori da Seaskan hezkuntza proiektuan bilatzen duguna, ez. Eta ara, ikasleak garrantzitsuak dira,
baina gurasoak ere bai. Eta zuek ez duzuena hegoaldean eta guk baduguna, azkenean gure egoera horretan, gurasoak ikastolen eraikuntzan, egunerokoan, kudaketan hor dira. Erra nahi du, gurasoak ez badaude, ez dago ikastolarik. Zuek hemen Eusko Jaurlaritzatik dirua jasotzen duzue, gurasoak, are, ustiko da bat ikasleari, hop, aio, irakasleak egiten du lan guzia, ez? Behemen ez, gure, eta baditugu gurasoak ere gogoa luketena dirua jarri eta dena konpondu, baina egia esan, ba, ikastolak dirua behar duenean, ba, taloak prestatzen dira, festak antolatzen dira, baina bero gailua apurtua denean guraso bat heldu da. Ez da heldu ez dakin nor, bai? Eta uste hori garrantzitsua da, azkenean gurasoak ere parte aktibo dira. Eta orduan, komunitatea unkia denean, ba, gurasoak ere unkia dira. Eta hor sortzen duzu kriston indarra, ez? Ara, eta gero beste faktore garrantzitsua, ez? Komunitateaz gain, bada, ba, politika, ez? Esan, eremu politikoa. Hori ezin da baztertu. Azkenean, Frantzia estatu oso jakobinoa da, oso zentralista da, eta euskara ez da ofiziala. Orduan, horrek eragiten du, ba, gure borroka euskararen aldeko borroka bat gehiago dela, ez? Leno aipatzen nuen hor, bai, etortzen zaizkigu mezuak, helburua izan behar du azterketak ez. Ados, gu ere kontra gira, ez dugu, ez gira azterketen alde. Baina horrek, injustizia horrek ematen digu ikasleak aktibo eta gurasoak aktibo bilakatzeko modu bat, eta euskaran aintzinatzeko. Ara. Eta ba, faktore horiek azkenean, ez, edo indar horiek norbideratzen ditu, ba, Seaska mailan edo bo, ja, gaur egun gainditu du Seaska bera, ba, azterketak euskaraz kolektibo hori, ez? Azterketa euskaraz kolektibo hori azkenean indarroiak bideratzen ditu eta proposatzen ditu, ba, ekintza praktikoak eta ulergarriak, ba, okupazioak izango dira, edo kultur, kultur festetan edo, ba, agiri bat irakurtzarena, eta batez ere aliatuak aktibatzea. Baina hori ja aliatuen utziko duten jauteri gero. Ara. Opa, egunon, bai, ni bai ekarri dut aurkezpena, etxeko lanak inda etorri naz. Bueno, beretzako Ainhoarentzako latineko irakasle izan da publikoa da, ez? Publiko asko egotea izan da erronka, niretzako historiakoa naiz, 10 minutuz bakarrik hitz egitea izango da erronka nagusia, ez? Eta nik ekarriko dudan esperientzia oso lotuta dago Julenek esandako edomondako azken ideia horregaz, ez? Irakasle guztiak oso barneratuta dekogu ikasleen parte hartzea ikasgelaren barruan bultzatu behar dugula eta sustatu behar dugula, baina guk ulertzen dugu ikasgelatatik aparte ikastetxetan badauzela beste espazio batzuk bebai. Eta espazio horrik normalean irakasle onak izaten dira eta guk bultzatu nahi duguna da ikasleak jabetu behar direla baita ere espazio horietaz, bai? Orduan guk Arratia Institutuan egiten dugun azkenean zer da? Ikaslei ikasgelatik haratago, ez, parte hartze hori edo ikasleen parte hartze hori sustatu ahal izateko eta bultzatu ahal izateko uneak, guneak eta egitura bat eskaintzea, bai? Zein helbururekin, ba, alde batetik lotzen dugu gure ikasleen irteera profilarekin, identitatea eraikitzen ari dira, beraien identitatea eraikitzen ari dira, eta horrelako egitasmoek bai edo bai elikatzen dute irteera profil hori, ez orain kompetentziak modan dauden honetan hori da egiten duguna, eta beste alde batetik esan dudana, eskola eraikitzea, eskolaren identitatea eraikitzea, ez? Hori izango da identitate hori gero komunitate zabalago baten proiektatzen dutena. Orduan, gure helburua izango da ikasleak espazio hietaz jabetzea eta ahalduntzea neurri batera arte, bai? Ibilbidea luzea izan da, hau ez da egun batetik bestera sortzen, ez da egun batetik bestera garatzen, eta guk ere
beste ikastetxe baten esperientzia behatuz hasi genuen ibilbidea. Bai, Eusko Jaurlaritzak bazuen, ez dakit zergaitik gaur egun ez duen hori bultzatzen, baina partekatuz ikasi deitzen zen egitasmo bat, non ikastetxe batzuk beste batzuek tutorizatzen zituzten. Orduan, Arratia BH partekatuz ikasi horretan apuntatu zen, eta Koldo Mitxelena, Gasteizko Koldo Mitxelenako esperientzia behatzeko aukera izan zuen, bai? Kuriosoa da, zeni gara horretan Koldo Mitxelenako irakaslea nintzen, orduan, bueno, biak horrez uztartu ziren. Orduan, zuzendaritzak, gara horretako zuzendaritzak ikusten zuen parte hartze hori sustatu behar zela, esperientzia behatze horretatik hasi zen, pixkanaka ikastetxeko proiektuekin lotutako batzordeak berpizten joan ziren, eta hasiera batean batez ere HNP eta Agenda 30-ko batzordeak ziren eratu zirenak. Urrengo zuzendaritzak lortu genuena zen arduradunak egonkortzea, iruditzen zitzaigulako hori zela bidea ikastetxean erreferenteak izateko. Bai? Nik aurre egun badak eta Arratia BH-ko HNP arduraduna galder da, daramatza 5 urte horretan. Bai? Edo Agenda 30-koa, ba, ales izan da urte askotan, ez? Arduradunak egonkortu ziren, batzordeak indartu ziren, baina hor beste ziklo bat, beste inflexio puntu bat eman zen, ez? Zuzendaritza proiektu hori bukatu zenean, arduradunekin bilera bat egin zen, eta ikusi genuen, proiektu bakoitzak modu oso estankoan lan egiten genuela. Batzorde propioak zeudela, baina ez egoela ezelako interakziorik, ez egoela elkarlanik, eta azkenean gure helburuak berdinak dira. Bai, izan HNP-tik, izan agendatik, dena delatik. Orduan, hor sortu genuen zaindu maite duzun hori deitzen den egitasmoa. Ruperrek badaki lapurtu diogula izena. Eta hor, zaintzak, maitasunak berak ja, konpromiso bat adierazten du. Bai, izena beren beregi aukeratu zen horregaitik. Zaindu behar dugun hori edo maite dugun hori zaindu behar dugulako. Bai, orduan hemen proiektu guztiak bildu ziren eta beraien arteko koordinazio bat gauzatu zen. Eta ikasturte honetan lortu dugu koordinaziotik benetako lankidetza batera pasatzea, ez? Proiektuen arteko muga horiek ezabatzea eta benetan lankidetzan aritzea gu eta ikasleak ere bai. Bai, nortzuk gara gu eta ikasleak, ba, zaindu maite duzun hori horretan hasieran HNP eta Agenda 30-ko kideak sartu ziren, eskidetza proiektuan ere sartzeko aukera izan genuen, eta beraz, lehenengo 2 urteetan 3 proiektu horrek aritu ziren, gero berrikuntza arduradunak heldu ginen eta hor txertatu ginen baita, ikusi genuen ongizaterako eta babeserako koordinatzailea ere proiektu horren baitan egon behar zela, bat taldeko kidea denean, eta ikasturte honetan sartu dira azkeneko proiektuko arduradunak, Erasmus Plus eta Etuininekoak. Bai, orduen, astean ordu beteko koordinazioa egiten dugu, eta hor ja ez da existitzen ACNP Agenda 2030, ikuspegi global batetik lantzen ditugu, ba, ikastetxean egin daitezkeen ekimenak edo dena delakoak. Bai? Eta gero ikaslei dagokionez, baditugu 3 ikasle talde. Zuzenean, zaindu maite duzun horretatik, eratorria dagoena ikasle batzordea izango da, 600 ikasle gutxi gora bera ditugu ikastetxean, eta aurten lortu dugu ia 60 ikasletako ikasle batzorde bat sortzea, beraz oso pozik gaude. Gainera DBH-ko txikitxoak etorri dira, mutilen presentzia ere pixka bat areagutu da, pozik. Gero badaukagu ikama baita ere, eta iazko ikasturtean sortu zen ingatu talde feminista. Ikaslek beraiek sortu zutena. Bai? Elkarlanean aritzen gara eta aldugun guztietan komunitatera jotzen dugu. Ez guretzako oso importantea da hezkuntza komunitatearen elkarlan hori bai, baina baiarako beste eragile batzuekin ere elkarlanean aritzea. Ez mugimendu feministara jotzen dugu, igorreko biziko jubilatuak esplotatzen ditugu, makatza talde ekologista hor dago, eskolarekin, igorreko eskolarekin izugarrizko hartu emana daukagu eta ekintza asko egiten ditugu baita bertan, udalak, mankomunitateak, ez orduan, hezkuntza komunitatea bai, baina aldugun guztietan aratago joaten gara, ez? Beste pausu hori ematen dugu. Nola bideratzen dugu hau guztia? Pazientzia askorekin, batez ere 52 ikasleko batzorde bat daukasunean.
ikasturtea hasiera guztietan batzordea osatzeko deialdi bat egiten dugu, eta hor jolas ordu batean biltzen gara. Hori ere esan behar da, jolas orduetan egiten dute gehienetan ikasleak lan hori, bai? Komunikazio kanalak zehazten ditugu, hau da, beraiek badakite zein irakasleren gana jo behar duten, baina horrez gain, badaukagu txat bat, ez, eta txat horretan ere, ba, bueno, hartu emana nahiko emankorra izaten da, ez? Proposamenak egiten dira, normalean txat horretan, eta hemen ere aurrera pausoak eman ditugu, ez? Hasiera batean behar bada egun konkretuak ospatzen genituelako, edo aldarrikapen konkretuak, eta orain, gero eta gehiago dira egunerokotasunarekin lotutako ba, ikasle dituzten kezka, interes edo dena delakoak. Eta gainera, txatari esker askotan lehen irakasleek ginen proposatzen genuenak eta orain beraiek dira. Ez, ikasturte honetan adibidez, Gazako sarraskiaren inguruan ikasle bat izan zen proposatu zuena, idazki bat idatzi zuena, orduan horretan ere aurrera pausoak ematen ari gara. Bai? Ekintzak antolatzen ditugu elkarlanean, eta gero, iazko ikasturtetik aurrera ere hausnarketa bat egin genuen, ikusten genuelako, ekintza pila bat egiten genituela, baina ikastetxean geratzen zirela. Jendeak esekiela gure ikastetxean gauza guzti horiek egiten genituela. Ez? Orduan, sortu genuen esku horri bat, eioten deitzen dena, eta hilabetean behin, ez biltzen ditugu, ikastetxean egiten ditugun ekintza guztiak, eta adibidez, SMS, Eusko Jaurlaritza daukan SMS zerbitzuaren bidez, guraso guztiei iristen zaie, ez? Gutxienez, gurasoen partetik beti entzuten dena ikastetxearen inguruan askotan negatiboa izaten da, ez duzu egiten, ez da hau egiten, ez da ez dakiz zer, baina beste gauza asko egiten ditugu. Bai? Eta gero, saiatzen gara gauzatutako ekintzen balorazio bat egiten. Ez batez ere urtero errepikatzen diren egun konkretuetan eta ba, bueno, ikusteko zerratera da nondi, ongi zerratera den gaizki. Ekintzak askotarikoak hemen, zuekin elkartasun argazkia. Hemen baditugu Igorreko bizikoekin zineforum bat antolatzen dugu, ia urtero. Ez dakit, Sahararako janari bilketa, San Valentin egunaren inguruko kritika, bigarren eskuko bizikletak konpontzeko tailerra egin zen ikastetxean daude, erabilgarri ordenagailuekin gauza bera egin genuen, ikastetxean ja erabiltzen ez diren ordenagailuak konpondu, eta gero basoa edo ongi etorri refusiatuak bezalako elkarteei pasatu dizkiegu. Hemen daude gure DBH-lauko cibermanagersak eskolako LH6-ko ikasleei ba, horren inguruko tailer bat ematen. Hemen ipuinak kontatzen. Hemen mintza patata zeitunak egiten. Bai, jubilatuekin mintza txokolatea egiten dugu eta eskolako umeekin mintza patata deitzen diotenak, ez? Azaroak 25-ko errebindikazioa, ez, Palestinarekiko elkartasuna, hemen Igorreko alkatearekin hor udalforoan, orduan ekintza asko eta oso anitzak egiten ditugu, ez, urtean zehar. Puntu morea, ez, iazko ikasturtean hor inflexio puntu oso garrantzitsua izan zen ingatu talde feminista sorrera horretatik, eta lortu dugu horrelako busoi more virtual bat egitea, eta bueno, nahiko ondo funtzionatzen ari dena, orduan askotariko ekintzak, eta ia ez dira izaten bakarrik Euskararen eguna azarako 25, martxoak 8, baizik eta askoz ere edatuago dago, ez? Bizia ematen dio horrek ikastetxeari. Zeintzuk izan dira arrakastarako gakoak? Irakasleen akompainamendua bai edo bai, bai? Askotan egia da beraiek ahalduntzen ditugula eta beraiek beraien parte hartze hori sustatzen dugula, baina gu izan behar gara eredu. Bai? Nola izango ditugu ikasle konprometituak, gu geu espagara beraiekin konprometitzen, orduan, eredu gu izan behar gara. Batzutan mugak ipini behar dizkiegu, zego goratzen duti asko, Azaroako 25-ko proposatu zuten ekintza, zela Maradonaren txontxongilo bat egingo dugu, eta patioan erreko dugu. Bueno, ba, igual hori ezin dugu egin. Edo ez behintzat, eskola orduetan. Ordu biterdietatik aurrera, zuek ikusi. Bai, gu gara pixka bat lana sistematizatzen dugunak, eta beraiei antolatzen irakatsi diegunak baita ere. Bai,
eta gero hausnarketa eta hobekuntza hori sustatzea ere guri tokatzen zaigu, ez, hori ahalbidetzea. Behar beharrezkoa ikasleen konpromisoa eta beraiek duten ikastetxarikeko atxikimendua edo pertenentzia sentsazio hori, bai? Beraiek espazio horretaz jabetu dira, beraiek sentitzen dute orain ikastetxea beraiena ere badela. Eta aldatu daitekeela eta gauzak egin daitezkeela, ez? Elkarlana egitea da gehien kostatzen dena, ez lehen esan dudanean lankidetzatik lankidetzarako pauso hori eman dugula, ia zen azarako 25a, ikamak, ni lehenengo bi orduak, ingatu, ni pati ostea, eta ikasle batzordean, ni ikaskeneko ordua, ez. Bai, orain ja beste ikuspegi batekin antolatzen ditugu gauzak. Liderrak identifikatzea, eta horiek alduntzea, lider positibo horiek egon badaudelako, bai? Eta gero, transmisioa egitea eta trantsizioa egitea. Eta hori adibidez, iazko ikasturtean ikasi genuen. Ingatu sortu zen, talde feminista hori, izugarrizko indarrarekin, baina liderrak batxilergo bigarren mailako ikasleak izan ziren. Eta horiek ikastetxetik joan zirenean, bai, orduan, hori ere ikasi dugu. Eta orain, hori nolabait sustatzen ere saiatzen gara, ez? Horregaitik asko postu gaitu aurten lehenengo eta bigarren DBH-ko ikasle asko hurbiltzeak ikasle batzorde horretara. Etorkizunerako hiru ideia bakarrik, zer geratzen zaigu? Erabakiak hartzeko guneetan beraien presentzia handitzea, OOG-an inoiz ez dira bileretara etortzen, gelako ordezkariak badakigu batzuetan nola aukeratzen diren, orduan horri indarra ematea, ikastetxean ditugun beste talde batzuk ere indartzea, ikasleen basadoreak, zibermanagersak, ekoliderrak, eta zaintza erdigunean jartzea. Ondo dago ekintza prestatzea, ekintzak aurrera eramatea, baina batzutan hitz egin behar dugu, nola sentitzen garen, noragoaz zer nahi dugu, eta horri ere buelta bat eman behar diogu, ez? Eta zaintza eta elkarbizitza zirkulo horiek sustatu eta sortzeko erronka daukagu aurretik. Eta listo, historia irakaslea izateko.